parte hartzie, nik uste dut oso gustora hartu dugule, ze gaina aurten betetzen diez 45 urte, Gerediaga Abadiñoko herriarekin, pizkat bultzarat bat eman zion azokari, San Blasei. Ordune, justo momentu honetan, segitzie kolaborazio horretan, gustora hartzen dugu ere aldetik. Liburu honetan, dauz liburu fotografikoen, esaten dutena. 150 horri, hainbat argazki, bebai, eta gero 8 testu idazle abadiñarrenak. Osea, 8 idazle abadiñarrak, injabe testo txikizek, tartekatute argazkizen barruen, eta testu horietan, eurek azaltzen dabe bere euren oroimen bat bakoitzak. Eskerrak emain nahi dizkiot Jon Irazabali zeperak egin zuen horrek dela 45 urte edo lehenengo ikerketa eta horren arabera, ni moldatu dut bere lehenengo ikerketa, aritu nahi zor lan eta azken finean geratu da nik uste oso liburu potentziez gertatzen dela, uste dut, gertatzen dela, edo batzen dela bai argazkia eta gero bai historia. Gero ja, 1975 aurrera, bertako jendea be egin nuen berta. Adibidez, Kasalurifundia, Korrebeitia, Unzalu, Olaso, eta Astigarraga be, Hornitzen berbaiten, gutxi gora bera nola bizi ziren haiek, justo garai hartako feria.